Tan ikusiko dugun kartela hauxe duzue, Euskal Herrian hasiko delako Frantziako turra, hiru egunez ibiliko da gainera hemen gure bazterretan, eta ura iragartzeko kartela hauxe aukeratu dute. Ikusten duzue, koloretsua, komiki gixakoa ere badena, bertan baditu oso nabarmenak eta ezaugarriak diren osagai batzuk, ez da kolore horia, bai, baina baita urdina eta berdea, horiek direlako Euskal Herriak biltzen dituenak, baina azalpenak nik nere honek baino beto emango dizkizue egileak berak, Raisa Alabak. Arratsaldeon, Raisa. Arratsaldeon. Zer moduz gara, ongi? Ongi, eskerrik asko. Bueno, ezer baino lehen zorionak, izan ere pentsatzen dut, zu bezalako ilustratzaile batentzat, artista batentzat, sekulako mauka ere badela, ba, bazter guztietan bere lana ikusteko aukera izatea, ez? Beraz, kontentu izango zara, noski. Bai, oso pozik nago, egia esan. Bai, izan ere nik aurreratu dut, ez? Aurtengo edizioa iragartzeko kartel horrek badituela ezaugarri batzuk, oso oso zureak direnak ere bai, eta horiek aztertuko ditugu orain, baina enkargua zuk zer horrek nola jaso zenuen? Ba, Euskal Herriko Irudigileen Elkarteak deialdi bat zabaldu zuen turreko kartela egiteko, eta, bueno, ba, aurkeztu nintzen, eta, bueno, ba, sorte handiarekin iragazi egin nuen leialdia, eta, bueno, ba, hemen emaitza. Badakit gainera, behin betiko emaitzak aldaketa batzuk ere izan dituela, zuk zer horrek aurrena eguzkia gorri kolorekoa jarri zen iolako, ez da? Gero antolakuntzatik ere eskatu zizuten, ba, Guggenheimen irudia eta ere txertatzeko, ez? Eta alako aldaketatxo batzuk bai, baina jatorriko lana nahiko antzekoa zen, ez? Hori da, hori da. Zuk azaldu duzun bezala, bari guztiak kole gorrikoa zen, baina, bueno, orokorrean eta egia esan asko errespetatu zuten lana, hori batzutan ez dela erraza, beraz, nik oso pozik geratu nintzen, ba, komunikazioarekin, ez, komunikazio oso ona izan genuen, eta hori, ba, eskertzeko da, olako lanetan. Beste urte batzuetako kartelarekin alderatuta ikusten dugu, ba, txirrindulariaren figura bai, askotan, maiz egoten dela, ura egoten dela erdigunean, baina zuk horri bestelako osagai batzuk ere gehitu dizkiozu, ez? Azken finean, inguruko hori ere erakutsi nahi zenuen, ala? Ba, hori da. Nik faltan botatzen nuen beti, ba, olako karteletan, pixka bat festa, ez? Ez dakit, turra, bueno, nik ikusten duan bezala badauka ere, ba, jai kutsu hori, ez? Jendeak asko ospatzen du, eta orduan, ba, baita ere, ba, alaia egin nahi nuen horregatik, ez? Orduan, ba, bueno, koloreak alaiak dira, potenteak dira, ba, hori batez ere gogoratzeko, ez? Da hori baita hori ikuste dut, edo niretzako importantea delako. Bai, eta Euskal Herria esan dutzuk urdina eta berde irudikatzen duzula, itsasoa eta mendia, horrela laburbildu daiteke Euskal Herri osoa, ze batzutan sensazio daukagu, 11 kolore gehiago ere badaudela, ze zeinen desberdinak garen elkarrekin eta ikusita, ez da? Ba bai, noski, baina, bueno, berde asko daude, urdina asko daude, beraz, ba, bueno, hortzen gaude, ez? Bai, zu ikusi zintugun Parisen ere aurkezpenean antxe zinela, eta zure hitzak dira pozik zeundela uste zenuelako honek balioko zuela euskal ilustratzaileen lana balorean jartzeko, ez da? Eta askotan, ba, jasotzen ez zuen aitortza hori jasotzeko ere balekoa izango zela, ez? Ba, hori espero dut, bai, Euskal Herrian, ba, ilustratzaile eta marrazkilari asko eta osonak ditugulako, eta, bueno, bada garaia ez, ba, geure artea erakusteko eta, bueno, ba, besteak ere ikusi ezaten ez.